azken bi lagunak sartuko dira orain platoan. Hemen atzean ikusten dituzu beren selfieak, beren argazkiak, Alain eta Janire. Komentatuko dizuet Alain bermeotarra dela, eta lau aldiz garbitzen dituela zapatak etxera sartu aurretik. Eta hortaz gainera, erratzaileak ez omen ditu jasaten. Bestetik Janire daukagu, bilbotarra bera, modelo profesionala, eta oso erraz pikatzen omen dena gainera. Nik gainera oso mimosa naiz eta beti nabil guztiekin bezarka gaten moten eta bat. Janire Azkueta eta Alain Erauzken barruga! Janire, Gabon, zuri, bukatzeko. Pertsona alaia beti barrez, baina pikatu ere errez pikatzen omen zara. Bueno, zeingo, digo, bat txikitatik nire eta beti pikatu iten dugu broma berdinarekin, da azkenean beti pikatu iten naz, así que... Bueno, ikusiko dugu zertan gelditzen den asuntoa.